Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Haupa, zer moduz, hementxe gaituzue berriro ere eduki interesgarriz betetak. Gaurkoan gainera ezagunen artean ibiliko gara. Kolaboratzaile bat izango dugu lehendabiziko elkarrizketan, Eduardo Santos, Podemos ahal dugu alderdiko Nafarroako idazkari nagusia eta justizia bozeramailea Kongresuan. Eta horren ondoren solas laguna egitasmoko lagunak izango ditugu. Kasu honetan, nahiz eta taldea ezagutzen dugun, gurekin behin baino gehiagotan egon direlako elkarrizketa ezberdinetan, gaurkoan Leire Errandonea taldeko koordinatzaile berria ezagutuko dugu. Eta saioari amaiera emateko artearen ibilbidea izango dugu. Eta artearen ibilbidean, Nafarroako komikiaren azokaren baitan edo horren inguruan erakusketa berri bat eskainiko ditzuegu. Goazen beraz gaurko programarekin. Mila 1924 joango gara lehenengo. Guadalupe Victoria militar eta politikaria Mexiko herrialdeko lehendabiziko lehendakarian bihurtu zen. Mende bat geroago, 1928 urtean, Iruñarekin lotuta dagoen zerbait gertatu zen. Jose Maria Eskriba Apaizak Opus Dei Eliza Katoliko erakundea fundatu zuen. Ea zenolako berriak ditugun urriaren 2an. Atzo Txantrea auzoko oinezkoen pasabide batetan 4 urteko haur bat hil egin zen. Ibilgailu batek harrapatu zuen. Atzo ere Nafarroako pentsionistak martxan elkarteak deituta 100 lagun bildu ziren udaletxeko plazan. 1.080 euroko pentsio publiko duin eta minimoa aldarrikatu zuten. Etxegabetze aginduen gaineko adierazpena aurkeztu du Arantzadik, Iruñeko udaletxeko lehendakaritza batzordean. Bertan taldeak Arantzadik alegia kaleratzeetan udaltzainek parte hartu ez izatea eskatzen du. Nafarroako arte eszenikoen zirkuituak 35 ikuskizun programatu ditu urria eta azarorako. Edizio honetan Nafarroako 29 herrik parte hartuko dute eta 21 konpainien lana ezagutaraziko da. Argintzako lantegi eskolak Zitadelako kasamata patio bateko horma atalak eta zorua garbitu ondoren, jatorrizko zoladura eta baita galeria bat ere topatu ditu. Ikastetxeek ere La Pamplonesaren mendeurrena ospatu ahal izango dute. Izan ere, Konozetu banda ezagutu zure musika banda deritzon programa La Pamplonesaren melodia ezagunenen material didaktikoarekin eta musikalarekin osatu da eta urtarriletik aurrera erabili ahal izango da. Goazen orain gaurko egunkarietako azalekin, lehendabizi Diario de Navarra. Lerroburu nagusia hau ipini dute. Iruñeak adinakoen erorketari buruz ohartarazten duten 622 abisuei arreta eskaintzen die. Azaleko argazkian atarrabia etorbidea ageri da, atzo harrapaketa bat eman baizen hor. Azpian izenburuak urrengoa dio. 4 urteko ume bat hil eginda oinezkoen pasabide batetan Iruñean. Diario de Noticiaseri dagokionez, lerroburu nagusian, Nafarroako erretiratu berrien pentsioa hileko 85 euro jaitsi da 2017 urtearekin konparatuz. Diario de Noticiaseko argazkiak ere atzo Iruñean gertatutako istripuari egiten dio erreferentzia. Titular honek laguntzen du irudia. 4 urteko haur bat zendu da Txantreako oinezkoen pasabide batetan.
Garagunkarian hau daukagu. Lerroburu nagusian, Valeriok ez du baretzen sendo jarraitzen duen pentsio duin batzuen aldeko borroka. Alboan argazki batek atzo Bilbon honen inguruan emandako elkarretaratzea agertzen da. Gainean beste irudi bat dago. Kasu honetan iazko urriaren batean Katalunian izandako erreferendumari buruzkoa da. Ondoan ezkerrean titular hau dago. Urriaren bateko errepublikaren aldeko eskaerak Mososen erasoekin bukatzen dira. Goazen edabide euskaldunekin, lehendabizi berri egunkaria. Goikaldean Lerroburu nagusian Jaurlaritzak jarrera aldatu du. Eskola garraioa izango dute 2 urteko umeek. Horren azpian azaleko irudian, iazko erreferenduma dela eta atzo Katalunian izandako elkarretaratzeak eta agerraldiak agertzen dira. Urriaren batak elkartu ditu kalean, dio izenburuak. Eta bekaldean gainontzeko edukiak daude. Hasteko ezkerraldean etaren aurkako garaipena aldarri egin dute Pedro Sánchezek eta Eduard Filipek, esaten du lehendabizikoak. Horren azpian Charles Aznavour hilda ehunka kantu eta dozenaka film grabatuta utzirik. Horren ondoan pentsioak Espainiako ministroak ezetz 1.080 euroei. Eskuinerago, nola garatu zioten lexikoa euskarari bizitzako arlo guztietara zabal zedin, dio beste eduki batek. Horren azpian naziak ereiten, hizkuntza gutxituek ere beren lekua izan dezaten munduan. Eta amaitzeko izkinean eskuinean, Koteto Ezkurra pilotariaren esaldi bat osatzen du izenburua. Esaldi batek, erremontea ez da desagertuko, negozioa agian. Amaitzeko Euskal Herria Irratiko webgunera joko dugu. Lehendabiziko berrian, langabezia handitu eginda Nafarroan, 451 pertsona gehiago ari dira lan bila. Alboan eskuinean, Eneko Aitzpurua idazleak euskal aluzinazio bat aurkeztuko du Iruñean. Beherago ezkerrera bueltatuz, 4 urteko haur bat hilda Iruñean ibilgailu batek harrapatuta. Horren azpian, 1.080 euroko pentsio publiko duin eta minimoa aldarrikatu dute. Eta amaitzeko, Nafarroako 37 ikastetxek eman dute izena musikariak ikastetxeetan programan. Egin dezagun aurrera aste honetako agendarekin. Gaur eta bihar zinema aretoetan beherapenak zinemaren jaia dela eta sarrera bakoitzak 250 euro balioko du. Gaur eta bihar arratsaldeko 5:30 eta 8:30 escape room berezi bat gazteleraz eskainiko da Gaiarre antzokian. Teatro Escape, historias del Gaiarre, más allá del telón. Sarrerak 20 euro balio du. Urriaren 7 arte Gaztelu enparantzan, Antzinako eta bigarren eskuko liburuaren 38. azoka ospatuko da, goizetan eta arratsaldetan. Bihar arratsaldeko 8:00 Mendillorriko Zibiboxean ikuskizun bat euskeraz, Esku Harriak Oteizaren Aria, sarrera 6 eurokoa da. Ostegunetik igandera arte, goizeko 10:00 arratsaldeko 8:00 bitarte, Outlet Navarra Motor Show deritzon ekitaldia eskainiko da Nafarroa Arenan, doakoa. Bukatzeko ostegunetik larunbatera Zentral Cafe Antzokian jaialdi bat, Beltza Weekend, sarrera 3 egunendako 30 eurokoa da. Goizean lanbroa zerua tarteka lainotsu egongo da, erdiko ordutan lainoak gutxitu egingo dira eta arratsaldean zerua laino gutxikin geratuko da. Ipar osagaiko haizea ahul bizia ibiliko da, arratsaldean boladako gorren batekin eta ipar ekialdekoa nagusi izanik.
Temperatura maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira. Asteazken goizean lainoa eta lanbroa sortuko dira. Zeruan laino gutxikin edo oskarbi egongo da. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da, eki osagaia nagusituz. Arratsaldean ipar ekialdeko ibiliko da tarte biziekin. Temperatura minimoak gutxi edo nahiko jaitsiko dira eta maksimoak gutxi edo nahiko igoko dira. Zenbait tokitan izotz txikia egin dezakeen. Iruñerriko albisteak. Berriozar herrira joango gara lehenengo. Berriozarren Ezkaba 1938-2018 deritzon erakusketa ikusgai dago. Udaletxean ipini da urriaren 11 arte. Nafar gobernuak antolatu du ihesaldiaren 80. urteurrena dela eta. Honetaz gain, udal ikastaroetan parte hartzeak diruz lagunduko du udalak. Eskaerak Berriozarko udaletxean aurkeztu alda dagoeneko urriaren 11 arte. Albiste gehiago, azkenengoa, Berriozarrekin amaitzeko, emakumeen ahalduntzea sustatzeko edota bultzatzeko tailerra antolatu da herrian. Dependentzia edo menpekotasun sentimentala landuko da testu eta mugimenduen bitartez, dantza eta poema edota bestelako testuen bidez alegia. Informazio guztia udalaren webgunean aurkitu daiteke. Berrogeitirekin jarraituko dugu. Udalak prozesu parte hartzaile bat ireki du kirol instalazioak eta pilotalekuak arautzen dituen ordenantza berria lantzeko. Proposamenak egiteko edo iritzia emateko epea urriaren 15ean itxiko da. Eta horretarako bi modu daude. Udaletxean eskari bat eginez edota posta elektronikoaren bitartez email bat igorriz. Xehetasun guztiak udalaren webgunean zintzilikatu egin dira. Berriozarretik Orkoienera pasako gara. Udalaren web orrian Mapsa enpresak lana eskaintzen duela argitaratu eginda bando baten bitartez. Dokumentu horretan bandoan bilatzen diren profilak eta bestelako xehetasunak edo informazioa aurkitu daitezke. Eskakizunak bidaltzeko, kurrikuluma bidaltzeko urriaren 20 arte aukera dago. Amaitzeko Iruñeko berriak. Aurten Iruñean 1068 etxebizitza eraikitzeko lizentziak eskatu egin dira. Pasatako urte osoan baino 163 gehiago eta azkenengo 4 urteetako zifrarik onena. Albiste gehiago Iruñean. Udalaren gastuari dagokionez, instituzioak 2017 urtea 189,72 milioi euroko gastuarekin itxi zuen, iaz baino 1,7 gehiago eta biztanle bakoitzeko 1.000 euroak gaindituz. Ingurumen hezkuntzako zerbitzuak udazkeneko jasangarritasun eskola hasi du bestalde. Aldaketa klimatikoari begiratzen dio eta hori dela eta Pierre Balouet frantsesa marrazkilaria geltokin izango da gaur arratsaldeko 7:00. Hitzaldi bat eskainiko du gazteleraz, que tiene que ver el cambio climático con el humor izenburua duena. Sarrera librea da. Honen harira gaur arratsaldeko 6:30 ordu erdi lehenago etxean energiari ematen zaion erabilerari buruzko doako lantegi bat eskainiko da Ermitagaina ikastetxe publikoan Iruñean. Kontsumoa murrizteko eran zentratuko da eta ez da beharrezkoa aldez aurretik izena ematea, baizik eta soilik gerturatzearekin nahiko. Berri gehiago. Udalaren hiritar gaien komisioak gazteriaren mailaren deialdia eskatu egin du. Ez hori bakarrik, komisio berdinak hurrengo hilabetetan eta udal aurrekontua erabiliz urteko azkenengo hiruhileko honetarako eta 2019 urteko lehendabiziko hiruhilekorako formakuntza eta enpleguaren inguruko ikastaroak programatzeko premiatzen du. Konkretuki edo zehazki lorezaintza, igeltsu plakak eta menpekotasunarekiko arretari buruzko 3 kurtso dira. Auzoen foroak topaketa berriak hasi dituzte.
Honela, Milagrosako Zibiboxak saio bat hartuko du gaur bertan, astearte honetan, arratsaldeko 6:30 auzoko zinegotzia den Javier Leozekin. Hiritar guztiei irekita dago, baina joateko aukerarik ez izanez gero modu virtualean jarraitu ahal izango da aipatutako saio hau, erabaki.pamplona.es webgunearen bitartez. Iruñarekin jarraitu Udalak Etxabakoitz auzoan bertako adinakoei zuzendutako ekintzak edo jarduerak antolatzeko espazio berri bat jarri du martxan. Lokala igandean ireki egin zen, Ester Kremaez zinegotziaan egon zen eta Etxabakoitzeko liburutegiaren beheko solairuan kokatuta dago.